kaixo ardi zen horror bidertzea. Zer esaten dizu aizeak? Kaixo ardi zen horror bidertzea. Zer esaten dizu aizeak? Aizea dela, taigaro egiten dela, taigaro zelan lehen. Aizea dela, taigaro egiten dela, taigaroko dela gero. Etzan zuri zer esaten dizu, hori baino askoz gehiago. Beste gauzan askotaz mio zozait. Oroitzapen eta bakar minetaz, eta behin ere izan ezin gauzetaz. Oroitzapen eta bakar minetaz, eta behin ere izan ezin gauzetaz. Aizea igarotzen handitu, aizean, aizeaz bakarrik mintzola. Gezurra da entzun zenio, ta gezurra zugan dago. Gezurra entzun zenion, ta gezurra zugan dago.